Diana etortzen zen gure auzora, eta Diana entzuten genuen, eta beratzetik danborrada, musika, zalaparta, kolorea, arratzaldian Atxona eta Monarekin alardia ikustera, beti portura, gu portukoa gera, eta portura San Pedro kalera. Gero ja gaztetan, 1987an kantinera ateran itzen pastelerosekin, eta oso egun polita, oso laburra, emozioak, ilusioa. Gara jartan ensaioak eta etzien izaten, eta igual aurreko egunetako hori guztiaz genuen bizitzen, edo beste modu batera. Baina egun hori etortzen zen gogo handiakin. Goizian altxatzen zinen errege eguna bezala, ez? Ilusio horrekin. Baina zera hila sortzia zen, egun osua dut gaur disfrutatzeko. Eta pasatzen zen, xistu bizilan. Nire bostanaiak, nire aita atxero eta zen emozioa goiz-goizetik, dena prestatzen, etxean festa bat. Eromen bat, zen bizitzeko beste modu bat erabat desberdina. Nertza sorpresa bat izan zen. 86, 87 urtean eta sorpresa izan zen, ze egia esan lagunen artean, eta nik baditu lagunak Irungoak eta Hondarbikoak ere bai, kuadrilla ginen nasiak. Nire lagunen artean bazen baten bat esaten zuena, niri gustatu gritzaiak eta morrakin ateatzea eta bat, ni beti esaten nuen nik ez nuela nahi, nik oso argi dut, nik ez dut horrela parte hartu nahi. Baina horrela hitza egiten genuen, ze hitza egiten zen, eta ni baditu lagun batzuk. Eta baino hori anekdota bat bezala zen, hitz egiten genuen eta kitxo. Eta sortu zenean, emakume haiek erabaki zutenean ateratzea, nire sorpresa izan zen, jendeak nolatan hartu zuen hain modu txarrean. Eta gero nola ze bilakare izan duen guztiak, eta nolatan hainbeste urtetan, hainbeste gotortu den, niri oraindikan kostatzen zaitu ulertzea. Guk bai bizitu dugula gatazkari gabeko festa, baina gure seme alabek ez? Eta ez dakite zer den hori? Nik uste dut ohitu direla, ohitu dira, gatazkarekin bizitzea festa. Orduan ere, batzu bizitzen zuten modu batera, beste modu batera, bazen jendea tortzen zena, laguna zituenak hemen, eta eta esaten parte hartu ezaket, eta hartzen zuen parte. Eta etzen batera arazorik, arazo sortu zen, emakume batzuk esan zutenean beude parte hartu nahi zutela, eta orduan, emakumeak, Hondarribiko emakumea gara, ez da, danak. Emakume gara, baina herrikoa gara ere bai. Hori da, eta orduan, esaten duzuna, nahi duena parte hartzea, zuk esan duzuna, zu ezinen aterako, ni ez da ere. Baina, norratxe parte hartu nahi badu. Hori da, eta pentsatu dezakezu gauza bat, baina gero... 5 urte bale 10 ere, baina 25 jazin da, nik uste dut herria bezala, herria aurrera joan behar dula. Barrutikan hitz egiten, eta... Barruan egin behar den zerbait dela. Eta gehiago ateratzen zegu ere, 25 urte hauetan, igual ez gera inbeste asaldu. Eta askotan ez ditugu iritziak eman, presio soziala handi batengatik. Asko, presio izugarria bai. Eta, baina, ez daukazu askatasuna? Ez, sentitzen dut horrela inargi esatea, baina igual ez. Depende ze tokitan ez. Hori da. Nik faltan sumatu dut hori asko. Eta esaten duzu, iritzi hor daukat, baina hemen ez dut bera merezi. Ni nire buruarekin daukat nik uste dut konflikto hori. Zu duzu zure iritzia, atera, asaldu. Zenik azkenean, bi alardetan asko maite dudan jende daukat. Bi alardetan, eta orduan ez naiz. Nik ez dio deitu nahi bi alarde. Alardea, eta gero Jaizkibel kompainia, dela kompainia bat. Bai, arrazoi. Eta nik ez du nahi bi alarde izatea. Nik evitatu nahi nuen betiko alarde hitza. Ez zai bat ere gustatzen betiko alardea, hau ez da betiko alardea. Ez da betikoa. Orduan, hori, bai Jaizkibel eta bai alardean, hori asko maite dudan jendea daukat, eta orduan, zergatik, agurtu barritut batzuk bai, besteak ez, nik nahi ditut, baina, klaro, zer gertatzen da, azkenean zuk esan duzuna. Beti da, eta ikusiko naute, eta, eta ematen dit, amorru bat, hola jokatzea, nik hola jokatzea. Baina eske den hori gertatu zaigun, ibilbide bada. Eta nik azpimarratu nahiko nuke, lehengo urtean sortu zen talde berri horrek bultzatu gaituela pixkat, eta nire kasuan horregati da, gehien bat izan da, barruan dagoen jendeak ikusi duelako, honek irtenbide bat behar duela, eta denen arte zerbait egin behar dugula. Horregatik nik uste dut honek irtenbide bat behar duela, edo arindu behar direla gauzak, eta denek parte hartu behar dugula, eta hor udaletxearen papera.
udalak izan duen papera izan da dena, eta nik uste dut kontutan edukiz gizartea nola dagoen antolatuta. Gazteak, agian ez zera, denak, baina batzuek ja mugitzen hasi dire, eta nik uste dut horre instituzio horrek ere zerbait egin behar duela. Hori esan behar nizun, hori esan behar nizun, ez dezua uste, nik askotan pentsatu dut. Osea, eske denok dakigu giltzan ondagoen. Giltzetako bat, Nik uste dut, egiten dituzten keinu batzuk edo, pentsatu beharko lituzketela. Ere bai, zatekan hemen herritarrak denok era. Eta, nik uste dut badela garaia, ja, guztion alardea, denorena dela, beraiek ere pentsatu behar dutela hori, ezta? Hori da, alardea herrikoa izan behar dula. Alarde publiko bat herrikoa. Bueno, ez dira guztiontzat. Ez dira guztiontzat. Baina denbora bakarrik ez du balio. Zara denboraren barruan zerbait egin behar da, pausoak eman behar diren. Nik ez dakit oso ondo noen ze pauso eman behar diren, baina mugitu behar da, kontutan edukiz urte asko pasa direla, eta mugimendu horrek nire iritzia da, uste dut bide bateara joan behar duela. Dela, nahi duenak, gure herriko jaia den horretan, alarde horretan, parte hartzeko aukera izatea. Nahi den bezala antolatuta, esan nahi dut, ze agian hasieratik ez du izan beharrikan, indena irekia, konpainia guztietan, agian pausoak eman behar dire, agian probatu egin behar dire. Pausoietako garrantzitsua da, lehen aipatu duguna, osea, jendea hasi behar dula hitz egiten eta hasi behar dula alardeko jendea hasi behar du hitz egiten. Jende asko gu bezala pentsatzen dute. Eta orduan ikuste dut hortikan bultzada izugarria izango litzateke gero eta jende gehiago ateratzea. Zurrumurru hori ja entzuten ari da, eta ez da ja zurrumurru, ja olatu bada. Agian ez da giltza bakarra, baina giltza importante bada udala. Eta udalak jarri ditu urte hauetan, egin ditu, artikulatu ditu mugimendu batzuk egin ditu, jendeak hitz egiteko, eta denok badakigu, pertsona aditu batzukin, egon direla bialdeak eta guzti hori. Baina nik uste dut hori ja bere garrantzia izan dula, ez diot kentzen ezer, nik ere uste dena horrela dijoala, dena goaz ikasten. Baina ja iritsi dela momentu bat, listo, hau landu dugu, orain zer? Helburua ja jarri behar du. Lehenengo zea bezala, lortu nahi dugu udala bezala, alarde, nahi duena parte, alarde bakarra, hori, alarde bakarra, bai edo ez. Alarde bakarra herrikoa. Beraiek duten galdera. Eta gero ja, zuk esaten dezuna, pauso pilo bat eman behar dire, egin beharko da artikulatu, egin beharko dire ideiak bota, eta esan, batean ez dugu agian, venga, aurrengo urtean ja alarde izango da, denontzat berdin. Ez, guazen, poliki, venga, guazen egitera, guazen akordioak lortzera, 3 urtetan ez dakizer, 5 urtetan ez dakizer, hombre, ez ditugu bestu gaita 5 urte txungo. Claro, baina lehenengo gauzan hartu behar dutena da hori, alarde bakarra izatea, eta horrara iritsi arte, ez dituzte pausak emango. Baina, alarde bakarra, nahi duenak parte hartzeko eskubidearekin. Esan nahi dut, beti aldarrikatzen dena da, edo esaten da ez, nahi duena parte hartu ezak eta ez da egila. Ez da egila. Eta hori da, nahi duenak eta ez da egila horrela. Eta nik sentitzen dut, nik parte hartzen dudala, nire moduran nik parte hartzen dut, baina beste batzu nahi dute, beste modu batea parte hartu. Bai. Ez, eta konponbidea ez da, nahi badezu atera, zoaz beste talde hortara hori. Erantzuna hori da, erantzuna hori izan da. Ez, gainera nik uste dut nolabait privatizatu zen eskerostik Hondarribitar askokeri kendu ziguten zerbait. Denorena zen patrimonio bat, kendu egin digute. Kontutan edukiz privatizatzearen arrazoi bakarra izan zela, emakumeak ez parte hartzearen gai hori, nola da posible hori, eta udalak hori onartzea gainera. Hori. Bai, eta onartu zuten, eta hori da posizionatzea. Hori daitzen zaio posizionatzea. Esaten dena da, sinadura badagolako legala dela. Legala da. Zilegia da. Gauza askotan bezala. Herritarro gera horra saldu behar duguna gutxi gora bera gure postura edo zer pentsatzen dugun, edo zer nahi dugun.
Ze jende askoko indikan, hori, zate dizue, niri kostatu zait asaltzen nire iritzia, zenbait lekutan, kostatu zait asko. Eta gero eta jende gehiago asaltzen baldin badugu, eta agertzen baldin bagera, eta... Hori indarra handi bat da. Hori da. Agertzia da indarra. Hori indarra handi bat da. Naiz eta gehiagoak gehiago edo gutxio izan, nire kantitate kontua edo portzentai kontua ez zaila beste inporta. Beste momentu batean gaude, nik uste dut. Beste momentu batean. Hori, talde batek lan handia egin du urte askotan, beraien gauza asko utzi dituzte, ibilbide horretan, pilo bat. Baina orain beste bat sortu da, eta gero herritarra gaude, eske danak, deno gera, ez da? Eta lortu behar dugu berriro ere lasai ikustea gure alardea, eske orain esaten duzu, eske nik ez dut berdin ikusten, ezin dut berdin ikusi, ez baduzue onartzen, nahi duenak hor parte hartzea, nik ezin dut berdin ikusi. Eta jendea daukator, maite dudana pilo bat, maite nautena, baina eske sentitzen dut. Eta gustatzen zait, ikustea. Eta musika hori entzutea, eta kolore horiek ikustea. Musika eta kolorea. Jo, eske hori da, festa, musika, kolorea, eta gero bakoitzak botoa hori oso pertsonala da, eta hori ere respetatu behar da. Bere modura, baina beti izan den bezala, garai batean erorla, zen batzuk bizitzen Lehen zuten esan modu dugu batera, beste naturalitatea. modu batera. Bai, tristura sentitzen dut askotan. Alarde ikusten. Badakizu, Naiz eta badago hori. zerbait ez dula enkajatzen. Bai, Ezta? bai, eta Esaten badaude duzu, gauza bale, askorekin ez dagoela ze polita. ados. Baina badago zerbait ez dagoela ondo. Naiz eta hor sinatu egon. Naiz eta Bai, legala izan. enkajearen hori, enkajea falta zaio, bai. Bai, eta Ez jarraitzen duela dut ondo ikusten, enkajatzen, gaur egun. baina tristura puntu horrekin. Eta ez zaitu ditzen hain zaila denik. Naiz eta batzuk oraindik pentsatu, nik ez du nahi emakumeak parte hartzea, nik ere pentsatu ezakel, zaldi gainean di joan hori, nahiago nuke ez, baina, tira, ez diot zea gehiago ematen, bale, jazta. Eta hor ez dago zuk niri ideia aldatu berdiazu eta nik zure ideia baizik, eta zure ideiekin eta nire ideiekin zer lortu dezakegu, zer egin dezakegu, zer egin behar dugu. Egin behar dugu. Hori bai, egin behar da. Eta zuk esan dezuna, ez da hain zaila izan behar. Helburua da guztiz legitimoa, eta 21. mende honetan eske helburu hori izatea, eske gutxienez hori, ez? Eta den zerbait disfrutatzeko aukera. Hortik hasita. Bakoitzak baina beti izan den bezala. Eta ez bakarri gure seme alabengatik, ni ere gaizki pasatzen nuen nire amatxorengatik, beraiek ere asko sufritu zuten, zenaiz eta adina handia izan, oso argi ikusten zuten. Zela zergatik ez? Baina ze gertatzen da, festa bat da. Hori da, eta horiek bai bizitu direla beste garai batean bizitu zen, eta hala ere. Eta adineko pertsonak, beraiengatik ere. Ez da, beti identifikatzen dugu pixka gazterillarekin. Bai, eta hala da, bada, 85 urteko kasuetan gizonak esaten dut. Oso argi daukatena. Bai. Utzi lasai. Nire gurasoak ere bai hasieratik, baina, bueno. Eta gaizki bizitu dutenak, eta respeto sufritu izugarriakin. Claro, hori da. Eta sufritu dute asko. Konturatu dire, ze bidea eraman duen jai honek azkeneko 25 urtetan. Eta batzuei etzaile gustatu. Zer. Nire gurasoak oso gaizki pasa zuten, hau den hasi dezenean, lagun batzukin aurkitu zirela, eta jazta, konpondu da, egin behar dugu, pribatu, azkenean pribatua, Nafarroan ekin dugu, ez dakiz zer. Nire guraso galditu ziren, flipatua, zer? Herriko alardea, pribatua? Hortik, hasi ziren, esatzen zen, zer da, hau? Zer izango da, hau? Pues ikusi dezu, zer izan den, Eta zer izan den, eta esaten duzutena, nola azkenean, nola sufritu duten, hau dena ikusita.